Musukoarekin itzuli dira klasera gaur lehen mailako ikasleak, Donibane Loizuneko ikastolan izan gara eta gaurkoan AHT-ari buruz asteburuan eginiko bilkurak eman duena ere izanen dugu hizpide. Arratsaldeon eta Baionan berriki izandako etxegabetze bati begira ere jarriko gara gaurkoan. Astera goaz! Musukoarekin itzuli dira klasera lehen mailako ikasleak bakantzen ostean. 50-ekoa behar da intzidentzia tasa musukoak entzeko eta gaur-gaurkoz 88,7 da Ipar Euskal Herria barne hartzen duen Pirineo Atlantikoetako departamentuan. Urriaren 11an kendu zieten ikaslei bete beharra, azken bi asteak bakantzetan egon dira eta gaur berriz ere jantzi behar izan dute klasera bueltatzeko. Irakasleen artean arrangura eta ikasle koroar ere ez dute gogo honez hartu atzera pauso hau. Hemen bildu ditugun lekukotasunak. Aspergarria da ezin dugu ongerna sartu. Nik maska ez dut maite zenta arna sartzeko ez da bat ere laketa. Nirentzat ez dut nirentzat aspergarria da zenta bero egiten dudalea, gero bero dugu hauan eta nik nirentzat ez dut maite. Talako maite, atxikitzen talako beroa initzea niragoan. Nahi nituzke nire lagunen erriak obeki ikusi, beti bezala hartu eta ezin dugu. Akakingarria da maskaz eta mintzatzen girelari besteak ez dute ongi entzuten. Eta orduan obligatuak gira oiukatzea eta nik ez du maite oiukatzea. Ez du maite maska beru duzulako eta ez duzu ongi entzuten besteak erraten dutena. Maska bizik aspergarria etxamaiten dut, zenta beroa emaiten gaitu hauan eta aspergarria da eta ez dugu biziken entzuten orduan. Obligatu egira bizkat oiukatzea. Eta orduan espeludut lehistarkendu alko dugula. Bere ere frustragarria da, azkenean, eta denontzat azkenean. Neurri batzuk jarri zizkiguten, joan ziren pixkanaka neurri horiek arintzen, orain berriz jartzen dituzte, orduan ematen du ez dugula ikusten egoera honen amaiera, eta orduan hori frustragarria da, helduontzat, baina bereziki aurrentzat ere. Musukoa oso trabagarria da beraientzat, eta azkenean ibiltzea jartzen kentzen, sartzen gara bukle batean ez dugun ikusten amaierarik. Neguko tregu hasi baino egun bat lehenago, hau da etxegabetzeak egin ezin diren epea hasteko bezperan, Mage izena jarriko diogun emaztea etxegabetu dute Baionan. Levez-vous, dépêchez-vous, vous êtes expulsés. Altxa, Joan, fite, etxegabetuta zaude. Horixe esan zidaten, esan du poliziako izango izetorri zirenean. Gaixorik eta kimioterapia hasteko zain, lagunen etxeetan dago orain, baina etxegabetzeko manera salatu du. Le préfet avait suspendu l'expulsion. Prefetak etxegabetzea gelditua zuen osasun krisiagatik, dio. Poliziei esan nien, ez duzu eskubiderik ezin duzu egin, baina baietz esan zidaten. Si, j'ai parfaitement le droit, nous on sait, vous connaissez pas les lois, vous vous levez tout de suite. Prefetari jakinarazi genion zaurgarritasun egoera bioabokatak eta etxegabetzea egin zitekeen azken egunera arte itxaron dute. Le dernier jour où il pouvait le faire. Luzamendu bat eskatua genuen dio. Et irrégulière. Justiziara joko dute orain. J'ai des amis, Cambo, Tarnos, je suis épuisée. J'ai toutes mes affaires dans la voiture. Lagunen etxean nago, Kanbon, Tarnosen, nire gauza guztiak autoan ditut. Hotel bat eskaini didate 15 egunez, baina hori ez da irten bidea dio. Propriétaire qui a des droits. Etxearen jabeek eskubide batzuk dituzte badakigu. Eta aspaldi hasi zen prozedura hau, baina arau batzuk daude eta gure ustez ez dira bete dio abokatak. La procédure d'expulsion et je crois que ces règles n'ont pas été respectées dans ce cas particulier.
Magi Gose greban hasiko da gaurtik goiti. Larun batean, Alain Rousset Akitania Berriko presidentea Ipar Euskal Herriko auzapezekin bildu zen Baionan. 158 alkatetik 81 bertaratu ziren. Bileraren helburu nagusia abiadura handiko trenaren finantziazioa eztabaidatzea izan zen. Bordele-Tolosa eta Bordele-Akize linea berriek 14.000 milioi euroko aurrekontua dute. Eta horietatik Euskal Elkargoak 150 milioi ordaindu beharko lituzke. Alkate gehienak proiektoren aurka egin dute, baina badira alde azaldu direnak ere bai. Bileraren amaieran hori bai Roussetek berak esan du eztabaidarekin aurrera jarraituko dutela etorkizunera begiratzea derrigorrezkoa delako. Pensons à 15 ans ou à 20 ans. Pensons à nos petits-enfants. Pentsatu nolakoa izango den egoera hemendik 15 edo 20 urteetara, dio. Momentu hauetan gure errepidetatik pasatzen diren milaka kamioiak ekidin ditzazkegu proiektu honekin. Tous les arguments contre des années 2010 sont mis à bas par le succès de Tour Bordeaux et de Paris-Bordeaux. Aurrek urteetan abiadura handiko trenaren aurka egiteko erabili diren arrazoiak bertan behera geratu ziren beste lineen arrakasta ikusi eta gero, dio. Auzapezez gain badira proiektoren aurka azaldu direnak ere. Bilera hasi aurretik 200 pertsona bertaratu ziren haien desadostasuna erakusteko. Haien ustez HTA ez da beharrezkoa. Eta dakizuen bezala hemen ez dugu nahi zenta ez delako beharrezkoa hemen. Hori frogatua da, baina bere buruan atxikitzen du gai hori eta ezin hortik kendu. Eta gainera argi dute naiz eta orain linetako bat Akizeraino heldu Euskal Herriraino iritsiko dela. Gaur Akize arte da, baina badakigu Akize arte egin eta Espainia arte eginen dutela, eta zer nahi izanik gu Akize arte ere kontra gira ez da beharrik. Guk nahiko ginukena orain, bada eztabaida bat proiektuaren inguruan, eta gero finantzamenduak bigarren denbora batean etorri beharko lukete, baina lehenik proiektuaz ikusten duguna da dirutza bat emanen dela linea berri horren egiteko, azken finean tokian toki ez duena loturarik izanen, hemengo herritarrek ez dute baliatuko, ez du erantzuten ere ez ditugun arazoak mugikortasunari buruz autoak errepidetatik kentzeko eta jendeak olako mugikortasun tresnak erabiltzeko, beraz hortan da eztabaida azken finean da bi ereduen arteko talka, bada poteretsuen eredu bat eta bada eredu herritarra bertakoa defenditzen duguna, azken finean, zirkuito laburrak defenditzen ditugu beste arlo batzuetan, honetan ere, zirkuito laburrak defenditzen ditugu. Bai, borroka hori bizik dago, kusten alden bezala, eta ez da oraindik hilen, borroka hori bururaino eramanen dugu, eta, ikusiko, Bien bitartean Herri Elkargoa abenduaren 18an bilduko da berriro ere. Egun horretan erabaki ofizial bat hartzea espero dute. Asteburu honetan jokatu den emakumeen Eurochallenge rugby lehiaketak Hego eta Ipar Euskal Herriko taldeak bildu ditu. Eurobasque Rugby Challenge txapelketaren pausoak jarraituz, Akitania Berria, Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernuaren laguntzaz sortu zen txapelketa hau. Eta COVID-19ak iazko ekitaldia bertan behera utzi eta gero talde guztiek gogotsu hartu dute lehiaketa. Hego Euskal Herriko Bera-Bera eta Launika eta Ipar Euskal Herriko Pegogat eta Biarritz-Asparren lehiatu ziren aldi berean. Lehenengo asteburu honetan garaileak Gipuzkoako Bera-Bera eta Nafarroako Launika izan ziren.
Baina lehiaketa ez da hemen amaitzen, partidak 2 itzulira jokatuko dira eta. Hurrengo hitzordua larunbat honetan izango da azaroren 13an. Talde guztiek beraz badituzte oraindik finalera sailkatzeko aukerak. Anetxegoien taulen gainean ibili da uda osoan, zenbait kontzertu eskainiz, bidarten laketu den Donapaleuko artista erri dabil kantuzalean gozamenerako, Anetxegoienekin gure gaurko agurra. Egonongi, adio. La barca despierta sus velas, mi espíritu puro.